biderkatzen diren datuak, ezagutzen ez ditugun materialak. Merkatua eraldatzen ari da eta enpresak aldatuz doaz. Horregatik prestatu gara beraiei laguntzeko. Adimen artifizialeko soluzioak integratu. Datu erabili bezeroa hobeto ezagutzeko. Balio handiagoa sortzen duten berrikuntzak erantzi. Prozesuak automatizatu. Produktu berriak ikertu eta garatu. Ekoizpen katea zibererasoetatik babestu. Bultzada berria emango diguten finantzaketa eta inbertsioak bilatu. Kanpoko merkatuetara iritsi. Negozio ideia berriak martxan jarri. Industria proiektuetarako lan ere mujasangarriak sortu. Esprit aldeak laguntza, adituen aholkularitza eta beren proiektuetan murgiltzeko konpromisoa eskaintzen dizkie euskal enpresetako pertsonei. Beharrak eta aldaketak egunero gertatzen direlako. Ete bakoitzean, proiektu bakoitzean. Eta horretarako prest izango duzu gure lan taldearen laguntza. Azken 40 urteotan bezala. Esprit aldea. Hemen da euskal enpresa.